Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu, bertatik bertara lehitzak kontsumituz iniziatibari buruz, Gotzone, ekoizle eta lehitzeko kontsumotaldeko kidearekin, eta Mikel Lehitzako udal ordezkariarekin. Baina orain, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egunean ekinak 12an, 1921ean, Luis García Berlanga, zinema zuzendari eta gidoilari ospetsua jaio egin zen. Urte batzuk geroago, 1981 urtean, Sobietar Batasuna desegin ondoren Boris Yeltsin hautatu zuten Errusiako presidente. Goazen gaurko titularrekin. 3 borgoen erdiaroko azoka irelaren 6tik 8 izango da eta elikagai, artisau-lan eta bestelako produktuak eskaintzen dituzten 100 eta 120 bitarte saltoki izango ditu. Musika, bertsoak eta arte lantegiak daude LGTBI, sexu eta genero aniztasunaren nazioarteko egunaren kariaz prestatutako programazioan. Ekainaren 13tik 27ra doako 5 jarduera izango dira, eskubide berdintasuna eta bereizkeriarik ez aldarrikatzeko. Bide guztiak agortuko dituela esan du Asironek PSN udal gobernu aurrerakoia ahalbidetu dezan. Ezkerreko indarrak batu ez izanak eragin du hein handi batean zinegotzirik erdietxe ihes izateak hala adierazi du Izquierda Ezkerrako Edurne Eginok. Maite Esporrin udaleko PSNko alkategairi eskatu dio Enrique Maiak ez dezala bere burua alkatetzarako aurkeztu. Zezenketen kontrako protesta eginen dute ustelaren 5ean. Nafarroako museoak kulturaren ondare inmaterialean emakumeek izandako parte hartzeari buruzko hitzaldia antolatu du. Nafarroako artisautza azokaren 13. edizioaren baitan antolatu da ekintza. Goazen asteko agenda errepasatzera. Gaur Ziudadelan panotiko erakusketa izango da Ziudadelako Labea aretoan. Sarrera librea da eta arratsaldeko 9:30 arte izango da. Gaur ere, Burratako Kulturetxean Pioneras 3 dokumentala eta solasaldia estrenatuko da arratsaldeko 8etan. Sarrera librea da. Gaur ere, Herriko Tabernan, arratsaldeko 8:30etan Zirika Zirkus ikuskizuna antolatuko da. Sarrera librea da. Gaur ere, Zentral Antzokian, arratsaldeko 9:30etan No More Blues kontzertua emanaldia izango da. Sarrera libre izango da. Bihar, Erraldoien txokoan, Maili Zubeldiak emango du kontzertu bat arratsaldeko 8:30etan. Sarrera librea da. Ostiralean berriz, Atarrabiako Kulturetxean dantza kirolak ikuskizuna izango da arratsaldeko 8etan, sarrera 3 euro kostatuko ditu. Azkenik, Napardez filmaren proiektzioa egileekin Zaldiko Maldiko Kultura Elkartean ospatuko da larunbat honetan arratsaldeko 7etan, sarrera librea da.
Eguneko azal nagusiak errepasatuko ditugu orain. Diario de Navarrak bere titular nagusian Sánchez eta Iglesiasek itun bat lortzera irestear daudela dio, baina formula ez dutela argitzen azaltzen du. Kooperazio gobernuaren ideia azaltzen du ere eta bestalde, PPek Voxeri Madrileko gobernuan postuak eskeniko diola argitaratzen du. Argazki nagusian, Maia Esporrin Etxebitxe ageri dira, eta Iruñeko alkatetza guda politikoaren epizentroa dela azaltzen du. Goiko titularretan, Osasunak bazkide berriak ez dituela edukiko, Ester Gallardok boxeoan izandako esperientzia eta Karapaz giroko irabazleari buruz hitz egiten dute. Eskuineko albisteetan berriz, 200.000 euro bitxietan lapurtu dutela, funtzionarioek euren soldata 0,5%ean igoko dela, eta polizia sindikatuek jarrotako inoperazioa kritikatzen dutela azaltzen dute. Diario de Noticiasek berriz, bere titular nagusian PP, Ciudadanos eta eskuin muturrak botere autonomiko eta municipala banandu dutela eta Esparza nabarmen utzi dutela azaltzen du. Azpitituluetan, Asironek Iruñeko udalerako progreso akordio baten alde egiten duela dio, Esporrinen ez biltzeko nahia arren, berago berriz, UPNren kidek Voxen, papera Marilen eta multzen normalizatzen dutela dio egunkariak. Argazki nagusian, Iago Barrasate Osasunako entrenatzailea ageri da, lehen mailak sopasatzen duen erronkari buruz hitz eginez. Eskuineko titularretan, eskolaeri egindako babesa azaltzen da, UPNren beka masterrak lagundu zuten 125 zorrekin utzi dutela argitzen du, Iruñak mundu osoko 60 musika talde bildu dituela azaltzen du, eta azkenik, Javier Villarreal, Nafar artista hildela aipatzen du. Gara egunkariak bere titular nagusian eskolae programak kriminalizatu egin dela dio, 16 urteko gaztei kondoiei buruz hitz egiteagatik. Ezkerrean berriz, EH Bilduk Iruñean PSN-eri eta Geroa Beiri akordioa eskatu diela dio. Argazki nagusian, Osakidetzako OPeko filtrazioi buruz dabil egunkaria, murga susmopean dagoela adieraziz. Beko titularretan, prozeseko defentsek desobedientza sedizioa eta matxinadarekin konfunditzen dela diote. Gainera, Maider Iantziren kronika bat dago, gaixo dauden umeentzat robot maskotak titulu duna, eta azkenik Moro epaile brasildarraren kontrako kritikak igo direla azaltzen da. Berria egunkarian aldiz, bere titular nagusi eta argazki nagusian indarkeriaren erabilela indargabetuta izendatu du. Prozes epaiketaren azken egunak dira hauek eta atzo, defentsek esandakoa eraman dute lehen azalera. Beko albistetan berriz, murga jo puntuan dagoela diote, Osakidetzako filtrazioak direla eta. Lur epelde ikertzaileari egindako elkarrizketa urratzen dute, baita ere, Basoriko udalak adingabeen kontrako abusuei erantzuteko programa bat antolatu dutela diote, Marian Galarraga Tinko Euskara Elkarteko lehendakariri egindako elkarrizketa aluratzen da, eta Braulio Vázquez Osasunako kirol zuzendari egindako ere. Azkenik, unibertsitateek dauzkaten mugei buruzko albiste bat dator ere. Euskal Herria irratiarekin jarrituko dugu, bere azal nagusian, ega azterketan izen emateko epea bihar zabalduko dela azalerazten dute. Eskuinean berriz, Nafarroak 1.243 biztanleko desfibriladore bat dutela diote. Eta azkenik, gu aurrera goaz dinamikaren aurkezpena ostiralean izango da, mosaiko erraldori baten bidez. Guazen eguneko albisteekin, Etxaurirekin hasiko gara. Gaur hasiko dira Etxauriko jaiak, igandera arte iraungo duten programazioarekin. Etxauriko emakume asanbladak jaurtiko du aurtengo txupinazoa. Arratsaldeko 6etan, festei ongi etorria emanez. Festetako programa Etxauriko udalaren webgunean eskegita dago. Galarko zendiarekin jarraituz, igandean ekainaren 16an ospatuko da txirrindularen eguna. Goizeko 10:30 hasiko da dotazionaletik eta 12:30 izango da helmuga leku berean. Iruñeko albisteekin amaituko dugu. 3 burgoen erdiaroko azoka irailaren 6tik 8 izango da aurten. Elikagai, artisaulan eta bestelako produktuak eskaintzen dituzten 100 eta 120 bitarte saltoki izango ditu. Ekenaren 19 arte aurkez daitezke proposamenak bide publikoa okupatzeko. Lizentzi hori eskuratze aldera. Bestalde, gu aurrera goaz dinamika martxan da Iruñean, aldaketa finka dadin.
elkarte eta esparru desberdinetako pertsonak elkartu dira dinamika hau osatzeko eta martxan jartzeko. Horretarako, dinamikan parte hartzeko deialdia egin dute sare sozialen bidez, euren proiektua ezagutarazteko eta elkartasunean hezitzeko. Gaur laino guneak nagusi, goizean goiz hego-haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldera aldatuko da, temperatura maximoak nahiko igoko dira. Ostegun goizan lanbroa eta lainoa, eguzkitsu egongo da, arratsaldean bero lainoa garatuko dira eta baliteke zaparradaren bat botatzea. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, arratsaldea aurrera joan ala, iparraldera aldatuz joango da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira, maximoak nahiko igoko dira. Goazen gaurko elkarrizketarekin. Arratsaldeon, gaurkoan Gotzone, ekoizlea eta Leitzeko kontsumo taldekoa eta Mikel, Leitzako udal ordezkaria datoz, euren esperientziak komentatzera. Arratsaldeon, Mikote? Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Songi. Ongi? Bai. Prest? Bai. Bale, hasiko gara pixka bat. Pasaden ekainaren 6an egon zineten talde bat Euskal Herriko Udako ikastoretan ponentzia batzuk egiten eta orduan Landaola Federazioak antolatu zituen ponentzia hauek, orduan lehenengo galdera izango litzateke ea zer dela eta antolatu zituen federazioak ikastora hauek, nori zuzendatu zeuden? Bueno, ez da lehenbiziko aldia antolatzen dituztela, lehendik ere antolatu aurreko urten ere uste dut egon zela, eta pixka bat, euren helburua da tokiko elikadura politikak lantzea, eta zuzenduta dago gaiarekin interesa duen jende guztiarentzat. Bereziki joaten dira tokiko garapenarekin lotura duten teknikariak. Horretaz bai konturatu nintzela, baina baita ere joan daitezke udal ordezkarik, ekoizlek, kontsumo taldetako kidek, irekiak dira. Baina bai presentzia aldetik nik nabarmenduko nuke hori. Teknikariak direla gehien bat joaten dienak. Komentatu duzu, ponentzia zirela, tokiko elikadura politikoei buruz. Azaldu guzu pixka bat zertan datzan politika hori? Bueno, hor, egondu zen, bi parte bezala izan duzitun egun horretako jardunaldik. Lehenbiziko partean, estatu mailako, badago agroekologiaren inguruan lanean ari diren hainbat hiri eta saretuta daudenak, Iruña dago gainera sare horretan sartuta, hemen Euskal Herritik bakarra izango litzike, eta gaiaren inguruan estatu mailan egiten ari diren esperientziak eta pixka bat azaldu zien. Maila orokor batetan, Eta gero ja bigarren parten gehiago hitz egin zen esperientzia konkretu etaz 3 esperientzia azaldu zien, batetik Orduñako Orduñako 20 urte daramatza gai hau lantzen, gero ehundu ginen gu 4 urte damazkiu, askoz ere gutxio, eta 3. herria izan du zen Gipuzkoakoa, Anoeta herrie horiek daramatzate 2 urte. Pixka bat kronologikoki horrela izan du zen. Eta hor ja, bai aurkeztu genuen toki bakoitzen udaletik eta gure kasuan udala bakarrik ez, baizik eta herri eragiletatik tokiko elikadura politikaen inguruan egiten ari gan lana. Eta zein da justo lan hori? Gure kasun Leitzataz hitz egin beharko genuke, ez da? Bai.
Bueno, Leitzeko kasun, hasi ginen duela 4 urte, eta abia puntua etzen udala izan, baizik, abia puntua izan duzen Leitzeko kontsumo taldea. Leitzeko kontsumo taldea sortu zen duela 5 urte, helburu jakin batekin, eta zen herri mailan kontsumo arduratsuaren inguruko kontzientzia sortzea, baina horrek eraman gintuen gero, kuestionatzea baita ere, ekoizpen ereduak, ekonomia ereduak eta guzti hori, ezta? Eta hasiera batetan kontsumitzaileari bakarrik zuzenduta zegoen lanketa pasatu ginen, konturatu ginen, benetan eraldaketa bat nahi baldin baginun, urrats edo salto bat eman beharra geneukala eta herria bere osotasunean implikatu beharra geneukala. Eta hor topo egin udalaren asmoekin. Udalak ez, buruan, bere baitan, ideia berdinak zeuzkalako, baina, igual berak esan dezake hobekio hori, ez? Baina hasi izan duzen, azkenen elkartu ginen bide berdinen, helburu edo norabide berdinekin, pixka gure ikuspegitik ere elikadura politikak gai transversala edo lerrokoak dienez, eta herriari zuzenen eragiten dion gai bat izan da, iruditzen zaigu hori ez dela bakarrik udaletik edo konsumo taldetik bakarrik landu beharreko gai bat. Herrin parte hartze prozesu bidez, jende kolektibo eta sektore ezberdinen parte hartuz, poliki-poliki inbarreko bide bat, dela bide kolektibo bat izan beharko luke, azken finen den hori eragiten diun gai bat izanik. Zehar lerrokoa da, ikuspegi edo ondorio ezberdina ditulako, osasun ikuspegitik, bertako garapenan ikuspegitik, paisaian ikuspegitik. Horra hasi ginen, pixko bat bertatik bertara parte hartzen mai hori hor sortzen hasi zen, pixko bat elkarlan horretatik. Oso ondo, kontatu duzu bertatik bertara taldea, ezta? Ikastaroan, ponentzian, bertatik bertara lehentzen kontsumituz izan zen zuek eramandako gaia edo esperientzia eta zer motatako hitzaldia izan zen, zer kontatu zenuten bertan ikastaroan? Kontatu genuna zen, pixka bat, bertatik bertara zer izan duzen eta ze bide indon eta ze bide iteko tanden, ez? Bertatik bertara badu, lehenbiziko, lehenbizik ginuna zen maiaren osaketa bat, ez? Eta osaketa hori izan duzen udala, Leitzeko kontsumo taldea, baserritar mordo bat ere elkartu zen, baino baita ere herriko pertsona bakan batzuk pixka bat interesa zutenak eta parte hartu nahi zutenak dinamika horretan. Orduan, lehenbiziko bilera hartan markatu genuen pixka bat gure helburu zeintzu izan behar zuten. Eta gure helburutan, bertako produktua sustatzea zarago erabaki ginuen, elikadura burujabetzaren inguruko kontzientzia kolektibo hori eraikitzen joan behar genula poliki-poliki, ezta? Eta horretarako, beharrezkoa ikusten genuen, pixka bat zeintzu zien gure indargunek eta gure ahulgunek, ez? Eta ikusten genuen beharrezkoa diagnostiko bat egitea, bai lehen sektorearena, baina baita ere, bertako produktuak, herriko denda, komertzio, ostalaritzan eta zuen presentzia, eta baita ere konsumitzaileak gaiaren inguruan, zuen sensibilitatearen inguruan, ezta? Orduan, hor prozesu bat markatu genuen, lehenbiziko bilera horretan. Eta prozesua zen, lehenbizi diagnostikoa egitea, gero diagnostiko horretatik ateratzen ziren emaitzekin eta ekintza plan bat edo ateratzea, eta hirugarrena ekintza plan hori, gure eskure genituen rekursoekin eta egingarri egitea, helburu txikiak markatuz biden, ezta. Orduan, hortatik hasi ginen, lantalde horrek erabakizun diagnostikoa berak egitea, eta horrela izan du zen. Hor elkartu ginen baserritar, ez dakit 52 elkarrizketa edo horrela izan egin zen, konsumo taldek egin zuen herriko komertzio eta jatetxe eta ostalariekin eta horrela beste elkarrizketa
mordo bat, eta gero ja udalak konsumitzaile herritarren iritzia ezagutzeko kontratatu zuen pertsona bat, eta 314 edo horrela pertsona elkarrizketatu zien, pixka bat ezagutzeko zeintzu zien jendeen konsumo ohiurak elikaduraren ingurun. Orduan hori izan zen diagnostikoa pixka bat osatzeko. Nik hor usteot, aipatu dituen datu horiekin, leitzari buruz aiga, ez ga Iruñerriari buruz, horren kuantitatiboki nahiko esanguratsua da, ze 300 eta piko personari elkarrizketea leitzan suposatzen dueneko 10-tik gorako parte hartzea izan duzula, herri osoa kontutan hartuta, biztanleri osoa. Ni nabarmenduko nuke kuantitatiboki niretzako bintzat sorpresa oso atsegina izan duzen, ikustea parte hartzea espero baino handigoa izan dutzela, bai elkarrizketatan eta bai gero intzen parte hartze prozesuetan ere, bileretan. Hala ere, garrantzi gehiena behar bada da kualitatiboki hortik atera den emaitza. Lehenengo fase hau, Otzonek esan duen bezala, izan du da gehiago diagnostikoa eta azterketa lan bat, ekintza plan bat ere definitu da, eta hori izango litzateke pixko bat guretzako formakuntza prozesu bat izan da, kontzientziazio prozesu bat ere bai. Personalki ere esan dezaket, ez da udal ordezkari bezala etorri asko ikasi dutela eta horrek ere asko balioa norabide hortan hurrengo pausoak eta poliki-poliki definitzen joateko. Beraz, kuantitatiboki garrantzitsua izan zen gure herrintzat, baina batez ere nik uste dut gero kualitatiboki hortik atera den lanan emaitza izan ditekeela etorkizunerako oso baliagarria den lan bat. Bai, eta bereziki gainera, prozesu guzti horretan definitu egin ditugulako zein dien korapilo nagusik. Eta horrek eman dizkigu pistak, etorkizunean landu behar dugun ekintza plan horrek nondik nora joan behar duen, ezta? Helburua izan behar duelako zain zuzen ere korapilo horiek askatzen joatea poliki-poliki benetan eraginkorra izanen bada. Primeran, lan mardula daukazute hor tartean, egia esan da. Kurtsoarekin jarraituz, nola ikusi zenuen publikoa interesatuta zegoen, ez dakit, harrera hona eduki zenuten azken finean? Bai, oso ona. Bueno, esan behar dut, leitzen indugun hau ez dela salbuespen bat toki askotan egiten ari dela momentu honetan, eta maila desberdinetan daudela tokiko administrazioa bat eta toki batzutan daude hasieratan, beste batzuk ja daude gurea bezala, hastapeneko urratsoiek eman ditugu eta ja badugu definituta nondik nora joan behar duen hurrengo urtetarako lanketa, baina badira kasuk adibidez Orduña bezalakoak ja oso aurreratuta dizteanak, proiektu pila bat jarri dituelako martxan eta bide oso bat egina dutelako. Orduan, badau interesa handia eta gainea iruditzen zat etorkizunen gero eta interes gehiago honen dela gai honen ingurun. Zen hor, udalak badute paper oso importantea gai honetan. Elikadura oso ongi esan du Mitelek, elikadura guztioi dagokigun zerbait da, eta oso transversala da, eta sekulako potentziala dauka. Orduan hor, bai enpoderatzen joan behar dugula denak, bai herritarrak, baina baita ere tokiko administrazioak. Tokiko elikadura politikak azken urteotan entzun den gaia izan da, kasuak kasu, Orduñakoa esan duzu horretuta daukala, baina igual beste tokiko herrietan edo lokalidadetan igual hasieran daude. Zer dela eta ez da lehenik azkenengo urteetan hitz egin gai honi buruz? Ez dakit horko klabeak zein izan itxezken edo behar bada klabe asko daude. Nik uste dut arte alor publikotik bultzatu dien politikak norabide honen justo kontrakoak izan diela. Guk topatu herrin baserritarren sektore hori gainberan eta gaina psikologikoki ere bai nahiko baju, azkenen urte askotan gainbera baten zaudenen eta ezin iraunez zaudenen azkenen horrek eragiten do eta horreri buelta emate asko kostatzen da. Nik bai falta motatzen dut, iruditzen zait toki askotan halako sareak sortzen nahi diela, baina ez beste administrazio maila batzutatik, baizik eta tokiko administrazioetatik eta herrietatik eskualdetan sortzen nahi dien mugimendu die. Behar bada horri esker hurrengo urtetan sare batzuk, sare handigoak ere sortu ahalko die, nik uste sortu beharko diela,
lehen esan du bezala, Gotzonek esan du, interesa gero eta gehiago egonen dela, nik uste dut interes hori behar bat ere izango dela, eta horri esker, behar bada, behitik gorako prozesu bat izanen da. Nik hala sentitzen du behintzat, ez dauzkete ez dara datuk toki, ikuspegi global batetik, ez, nondik norakoak izan du dien toki guztietan prozesuak, baina bai dauken sensazio hori behitik gorako prozesu bat dela, tokietan sortzen nahi dien sarek diela, beharrak bultzatuta, eta azkenen horrek ekarriko dula behar bada aldaketa bat, orain arte Europar mailako diru laguntza diela, Nafarroako gobernuko politika publiko izan du dela, eta hortik goitik bera etorri den politika nik uste dut ikaragarri txar hori, guretzarako estintziora ematen zion politika bat izanikoen kontrako prozesu bat gertatu ditekela behitik gorakoa izango dena. Eta hori adibidez Eibarren oso garbi ikusi zen. Eibarren zegoan jendea, nolabait ere zen jendea, tokiko errealitatekin eta konexioa duena. Eta oso kontziente ziren, hor goian badagoela, ez dakit nola esan, muga bat, kristalezko muga bat, ez duena uzten askotan garatzen behitik gora datorrena. Horregatik Mikelek esan duena egia da, etorkizunean sortzen dihoazten esperientzia guzti horiek euren arten saretzen joan beharko due, elkar hartzen joan beharko due, hain zuzen ere goi mailan egiten diren politika horiek eraldatzeko. Zen gure esku dagoena iken ari ga, baino ez da aski. Ez da aski, zen guregan eragin ikaragarria due goitipera etortzen dien hainbat eta hainbat nekazal politikak esate baterako. Nekazal politikak erabat baldintzatu egiten dutelako gure ekoizpen eredua. Orduan, gure ekoizpen eredua aldatzen joan behar baldin badugu poliki-poliki eta egokitzen joan behar baldin badugu tokiko elikadura sistema hoietara, behar dugu baita ere goitik administrazioak guri laguntzea, ekoizpena horretara bideratzea. Eta lortu behar dugu baita ere gerota ekoizle gehiago egon daitezten klabe hauetan. Eta horrek lanketa eskatzen du. Lanketa eskatzen du, diru laguntzak beste modu batetara banaketzea eskatzen du, beste proiektu estrategiko bat egitea eskatzen du, baita ere goitik begiratuta. Baina, nik esan dezaket gu, txikitik, gure mailatik ari garela lanketa hori iten. Hor, aipatzen denen kontrako norabideen izan du diela eta kaltegarrik izan du diela politika publikoek ez da plano teoriko baten bakarrik hitzeik utxe. Hor, adibide oso praktikoak eta oso errala daude azkenen, baserritarrei baserrik irauna izateko politika publikoa bultzatzen zutena zen, gero eta esplotazio handigoak izatea, gero eta zorpetza handigotan sartu behar izatea, gero eta sartzea olako errueda zoro hortan, eta guk batez ere Nafarroa iparraldean daukeun realitate geografikogatik eta mendetan izan duen produkzio eta bizitzeko ereduan oinarrituta kontraesankorra da. Horrek ez du halako haunditzen mugagabe bat, imposiblea da erabat haunditzen joatea halako esplotazioak eta gaina horrek ere badauke noski eragin bat ere bai bertako produktuen kalitaten beran, osasungintzan, paisaian eta bar. Orduan, pixko bat gurea litzateke bueltatzea garai baten zegoan oreka horretara, lurrakin, paisaiakin, abereekin, zegoen oreka horretara bueltatzea. Hasiera-hasieratik guk oso argi izan dugu gure elkarrizketetan, iruditzen zaitu hortan oso ados geundela txikitasunari garrantzia ematea. Makroproiektu batzutara joatea baino, pauso txikiak ematea denak norabide berdinean. Baina egia da horrek ere azkenen tope bat ere badula, eta administrazio publikoak beste maila bateko administrazio batzuk ere badue beren erantzunkizuna, eta iruditzen zaigu hortan ere bai aldaketa bat beharrezkoa izango dela. Komentatu duzuen nola herriek, bai txikiek bai handiek, politika hauek erabiltzen hasi diren gutxinaka alduten einean edo alduten moduan. Uste duzute politika hauek ja maila altuesiago batetara iritsi halko diren
edo ez, igual maila erkidego mailan edo igual estatu mailan ja hitz egin da. Edo ja igual hori zinezkotzat jotzen duzute. Hombre, nik uste dut indarra hartzen joanen diela. Eta hemen Nafarroan bertan ikusten da, azken urteetan, gero eta toki gehiagotan gaian lantzen ari da, eta hemen Iruñan bertan, azken 4 urte hauetan inda oso lanketa polite, oso polite gainera. Eta beste gauza bat argi dotena da, ezin dela gaia udalen ardurapean utzi bakarrik, edo administrazioen ardurapean. Uste dut herritarrok alduntzen behar dugula gai honen ingurun, eta elkarlana egin behar dugula tokiko administrazioak. Ze bestela, gertatu liteke gobernu aldaketa bat egotea, eta ez baldin badago oinarri bat behikik, erabat hori, ez? Orain arte egindako lan guztie, pikutara joatea. Ordu masa kritikoa sortzen joatea gaiaren ingurun oso importantea da. Eta nik uste poliki-poliki sortzen ari dela. Kontua da, etorkizunen asmatzea hori ez dedila izan denbora jakin batetan gertatu den, ez dakit, moda bat edo baizik eta izan dedila benetan etorkizunean gelditzera datorren eraldaketa prozesu bat edo. Bai, nik uste dut, irudi batzu baina ikusten die berdintasunari lotuta, ez? Eta batzutan pentsatu izan dut baditula bere antzekotasunak. Hemen ere alduntze bat eman behar dela, nik uste beharrezkoa dela, ez? Esan duen bezala gainberan zauden produktore ekoizle asko uste zuten entzola beste biderik, azkenen desagertzera kondenatuta zaudela, hor alduntze prozesu bat eman behar da, hor badaude kristalezko mugak, hemen ere badaude gainditu beharreko kristalezko mugak, eta azkenen gizarte osoari egiten diun gai bada. Oso ongi esan duen bezala ditzen zait, badela gai bat ez administrazioari bakarra utzi bartzaiena, gai baten ere behar bada nire ikuspegitik, akats bat ere hori izan da, ez? Diru laguntzarik ez diguten ematen guri, guk ekoiztu nahi dugun eredu honek ez dauka biderik, eta pixkoat egoera pasibo hortatik egoera aktibo batera pasatu behar dela iruditzen zait. Eta hor baserritarrok ere hortara pasatu behar dugu. Niri asko gustatzen zait esatea gure prozesu honetan gure lanetako bat bada herritarra sentsibilizatzea, baina guk gero baserritarrak ere indartu egin behar dugu, eta sinistu egin behar dugu gure aukeretan eta gure indargunetaz baditugu. Txikia izatea, Mikelek oso ongi esan du, txikia izatea indargune bat izan daiteke. Hori da iparralden oso ongi asmatu dutena, ez? Orduan hor, eta garrantzia ematen diogu oneri. Baserritarrak bide honetan formatzen joatea. Formakuntza oso importantea delako. Oso ongi. Ja etorkizunari begira, beste mototako proiektua dauzkazute prestatuta edo prestatuko dituzute leitzan garatzeko, ez dakite ez errakazuten urren urtetarako prentsatuta. Nik uste dut nolabait irudikatzeko zimentuak edo jarri ditugu, behar bada askotan ikusten ez dien zimentuk badie, baina hor daude, sendoak die, beharrezkoak die, eta hortik gora poliki-poliki ere ikitzen joaneka. Esan bezala ez dugu makroproiektotan sinisten, baina kontu da, poliki-poliki, harritxo, ja, hasi barko ginekela ja emaitza batzuk ikusten eta nabaritzen. Ekintza plan badaukeu, nik uste ekintza planak ere ez dela dokumentu itxiak, errebisatzen jamarko die, berritzen jamarko die, aukeran arabera behar bada zabaltzen ere jamarko lieke, eta bestalde batetik oso argi daukeguna da, gu leitzan indugun lanketa hau, gai batzutan motz gelditzen da, gai batzuk eskualde mailara ere zabaldu beharko lieke, askotan hitzen dugun bezala, bertako produktuen identifikazioa eta komertzializazioa behar bada ez du sentidurik herri bakoitzak bere marka propioa lantzea, ez? Eta hortan ere, pixkoat nahi ginuke salto egin eskualde mailara, eta behar bada poliki-poliki saretze prozesu horrekin beste inertzia eta beste indar batzuk sortu daitezkela iruditzen zait. Nik hor gehitu dezaket, pixka bat zehazte aldea, ez? Ekintza plan horrek baditu 3 atal. Bata da sensibilizazioa, bilatzen du nolabait ere baserrie eta herritarraren arteko lotura berreraikitzea,
ez? Baserria eta baserriaren inguruan dagoen kultura guzti hori nekazaritza eta abeltzaintza arloan herritarrari helaraztea eta balioan jartzea, eta horretarako badago programa oso bat, ez? Orain zehaztuta daukagu 2 urtetarako, baina berak esan duen bezala, Mikelek esan duen bezala, bidean joanenga eguneratzen, ez? Badago beste atal bat da konsumoarena, eta hor, pixka bat bilatzen ari garena da, zirkuito laburra eraikitze lan hori iken ari ga. Esan behar dut, egin dugun lanketari esker, momentu honetan Leitzarra joaten zanen denda batetara edo jatetxe batetara edo harrera oso irekia dagoela eta gainera jarrera aktibo bat hartzen ari direla beraiek ere. Eta hori oso importantea da, ja pasatzen ari dira, salto hori ematen ari die, eskola jantokien gaia hor dago. Balantze prozesuan ja badago, agendan dau, eta datozen 4 urtetan hor aurrera pausoak ematea espero dugu. Ostiraletako feriaren inguruan ere gogoeta bat badago eta proiektu bat badago udazkenetik aurrera martxan jartzeko. Eta, hori ja bidean dagoela esan dezakegu, ez? Eta bada beste atal bat oso importantea eta da ekoizpenarena. Lehen esan dut, baserritarrak ahaldundu egin behar direla, hor elkarte bat sortzeko urratsak ematen ari ga, eta elkarte horren helburutako bat izanen da, batetik formakuntza lantzea, behar ikaragarria ikusten dugulako horren ingurun, baina formakuntza bereziki nekazaritza iraunkorraren inguruan eta zirkuito laburren ingurun eta guzti honetan, Eta horretaz aparte, elkarte horren bidez, nolabait ere eragin nahi dugu jadanik martxan dauden, bertatik bertara bezalako taldetan edo herrin dauden beste hainbat hausnarketetan eta gure ahots propioa eduki nahi dugu, Orduan hor, 3 hanka horiek elkarrekin lantzen ari ga. Zen importantea da honek funtzionatzeko, mai honek funtzionatzeko 3 hanka horiek modu orekatu batetan lantzen joan behar da. Eta nik uste dut hori dela horretan gabiltzala. Eta horren gainen eraikiko dugu etorkizune ere. Oso ongi. Gotzone, Mikel, mi esker etortzeagatik eta zuen esperientzia plazaratzeagatik eta bestirik ez, esatea zorte hon zuen proiektuetan eta ea aurren urteetan ere dinamika honek aurrera egiten duen. Oso ongi. Mi esker. Etorkizunen emaitzen ingurun hitzeiteko aukera daukagun. Bai, lasai. Mi esker. Eskerrik asko. Hau izan da guztia gaurkoz, 1000 esker horregoteagatik, bihar kontu gehiago edukiko ditugu, eta orain sarrigunengo jaietako irudiekin utziko zaituztegu. Bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.